Terapia aurreratuak ja mentzionatu dute lehenago, eta ni kudeatzen ditut terapia aurreratuak Donostia Ospitalen, eta ikertzailea naiz bai Biogipuzko Institutuan, ja, atera dela pare bat aurkezpenetan. Así que, bueno, ni prestatu dudana da, zientzialaria nola bihurtu zaitezkete, eta, bueno, pues, olako fraseak entzuten dituzunean, pues, jakiteko, pues, ez diela horrela, ez? Ez zea oso azkarra izan behar, altzadea bizi bat izan lanetik kanpo, ez zea friki bat bihurtu behar, ez zea mutila izan behar, hori oso argi eta garbi geratu da gaur, ez? Emakume askoz gehiago daudela gizon baino, ikerkuntza taldeetan, lagunak dauzkagula eta ez zela intrebea izan behar. Bueno, eta hau da nire trajektoria edo nire ibilbidea, bai. Zuen adinean suman ikasi nun, eta ez nintzen ezera apartarik, ez nintzen gelako ikasle hoberenen artean, bueno, bai nengoen hoberen artean, baina ez nintzen enpoioi tipo hoi. Gero biologia ikasi nun, eta egia esan, aukeratu nuen, deskartatzen gustatzen zitzaidan gauzak, ez neukan olako bokazio handirik. Gero baina urtekin hartu nuela, baina denbora hartan, bakarrik pentsatzen, bueno, naiz ingenieria izan naiz, ez naiz ekonomiaria ikasi nahi, eta, bueno, biologia ikasten bukatu nun, Iruñen. Bukatu nuenean biologia gradua, ez zegoen lanik, egia esan, eta Madrila joan nintzen lagun batekin, kotxe hartu genuen, eta Madrila joan ginen CSIC-eko zentruak ikusteko, eta berze zegoen hortekan. CSIC da, el Consejo Superior de Investigaciones Científicas. Eta, bueno, aigatu ginen, ikusi genitun kartel batzuk, eta baietza eman zidan lehenguakin, joan nintzen doktoretza egitea. Hori ez da oso komenigarria, baina hori izan zen nire bidea, bai? Eta, bueno, kuriosoa da, baina koronavirusa buruz egin nuen tesia, orain dela urte pare bat, 20 urte pasadien dia. Noski bukatzerakoan, atzerria joan behazea, zen zientzialaria pentsatzen duzu ja zarela, zen ja doktorea naiz, eta baina egia esan, oraindikan asko falta zaizu ikasteko eta jakiteko nola egiten den zientzia, bai? Eta hori internazionalki egiten da, eta ni Londresera joan nintzen, zen gogokoan nuen iria eta herria, eta gustatu zitzaidan asko esperientzia, así que animatzen zaituztet. Eta bueltatzeako zaila da, egia esan, ni bueltatu behar nintzen momentuan, aukera bat agertu zen, egia esan oso lanpostu arriskutsua zen, ez zegoen etorkizunik, oso argia zegoen, lan asko egin behar zen, lanpostu hori kudeatzeko, baina, bueno, animatu nintzen eta hemen nago. Orduan, zalantzaz beteta zaudeten hori, esango dizuet lista bat egiteko zer dagoen alde eta zer dagoen aurka, bai? Orduan, zientzialia ezeteko, zer dagoen alde? Ezagutzearen mugan egingo dezula lan, eta hori, eguneroko zeregin desberdina egiteko aukera ematen dizula, ez? Oso jende jakintsu eta interesgarriarekin harremanetan egongo zara, hori beti da hola. Puntu batean, ondo baldin bade egiten dezu lan, zure jefea izango zea eta zure etorkizunaren jabe. Eta, bueno, oso ordutebi malgua daukagu eta batzea antolatu egunean zehar egingo dituzun gauzak, ez? Aurka, bueno, aipatu da, dirua asko gustatzen badin bazaizu, igual hau ez da zure bidea. Egonkortasuna eta aurre ikusgarritasuna gustatzen baldin bazaizu, oso lasaia egoteko jakin behar baldin badezu ze izango da zure bizitzan datorren urteetan, ere hau ez da zuetzako, zen oso flexiblea izan behar zea. Lehiakortasunez betetako karrera da, eta beti ezin zehar erlaxatu, hori ere bai kontra dago.
Eta, bueno, bide horririk ez dagoela. Oso argi geratu da, daudela kurba asko, eta zu zeu diseinatu behar dezula zure ibilbidea. Orduan, ni zuen postuan izango banintz, pues hau egingo nintzateke, bai? Lehenengoz, ondo aukeratu arloa, eseri zuengan, eta pentsatu zer mugitzen zaituen barruan, bai? Zen hori, benetan gustokoa daukazuna, importanteana. Arloaren arloa ere bai aukeratu behar da, zen biologo asko egon gara hemen gaur, baina bakoitzak egiten du gauza guztiz desberdinak, eta bueno, hori oso ondo dago, aukeratzeko ze gustatzen zaizun eta zer ez. Tokia, aipatu da bai, leno, oso garrantzitsua da, langiroa, jefea, oso garrantzi handia daukate, eta hiria eta inguruak ere bai, zen gizakiak gea eta ez gea bakarrik langileak, zen zeure eguneroko egin beharrak kontutan hartu aukeratzeko egunenan. Zure gaitasunak aprobetxau, zen lan taldean egiten da zientzia eta oso importantea da zure gaitasun aprobetxatzea. Denok badaukagu zer berezia onak garela egiten. Eta azkenean, aipatu da bai, gozatu, zen ez baldin baizu gozatzen, mugitu behar zera beste laborategi batera eta beste arlo batera. Orduan, etxean eramateko mezuak, gustokoa duzun egin, zen lana bizitzaren arlo baino besterik ez da, hirugarren bat, alaber. Ez izan beldurrik, zen bizitza beldurrez beteta dago, eta mesedez ez izan beldurrik, pizinetara bota, beti dago ura, eta zeozer gaizketatzen baldin bada, baduzu beste aukera, así que ez izan beldurrik. Asko ikasita lan, hori garrantzitsua da, alperrentzako lana ez da hau, baina, bueno, zure etorkizunerako pasaportea baldin badago, nahi baldin badezu, hori da egin behar dezuna, baina bai, ez ahaztu, bizitza laina, baina asko ez gehiago dala, familia, lagunak, kirola, isialdia, hori dena landu eta kudeatu behar degula. Eta, bueno, azkenik, zientzia beste lan bat da, besterik ez, motivazioa baldin badezu, aldezu egin, eta eskorren hitzak alde batera utzi, zen aldezu. Eta hori da guztia, mila esker.